lights up and down my street. As there I spied the bloke, perched atop of his milk crate throne. He eyed me off as I approached, and then he said, I'm on smoko, so leave me alone, I'm on smoko, so leave me alone, I'm on smoko, so leave me alone, I'm on smoko, so leave me alone. I'm on smoko, so leave me alone, I'm on smoko, so leave me alone, I'm on smoko, so leave me alone, I'm on smoko. Bueno, hementxe dugu, Martinen arkatza garagardo gintzako produktu bat. Ez da gaurkoa berez, baina saskira sartuko dugu hau ere, ondoren. Plazerekin. Ongi etorri Ana Iriarte bainez, Baztango xuri ardoteikoa. Ixo? Esker. Bai, aipatu duzu pixkat, zure esperientzia ardotegian, edo zer da ekarri duzuna gaur kontan. Ekarri dute ardoa guk Arizkunen Baztanen egiten dugune ardo xuri ekologikoa, eta esperientzia, hoi da, gu 2013an hasi ginen proiektu honekin, ere ez, berak aipatu den bezala, ez dugu norbaiten segida hartu, baizik eta berritik hasi ginen, eta momentu batean erabakia hartu genuen, Iñaki kideak eta biok proiektu hau aintzinete eramateko, eta 2013an egin genuen lehenbiziko masti landaketa. Eta horra abiatu zen proiektu hau martxan jartzea, eta urte guzti hauetan hau aintzineta ateratzen saiatzea. Zuren proiektuak badu oinarririk edo ze arlatzetan mugitzen zarete? Oinarria azkenean, hoi da ez, asmoa zen lurretik bizi ahal izatea eta Baztanen bizi ahal izatea, ez? Baztanen lan egin eta bizi ahal izatea. Eta hortarako aukera ikusi genuen, mastigintzak aukera ematen altzuela, hor ikusten genituen Baztanen ez da masti toki bat, ez da goiturarik mastia landatzeko, baino aski hurbil ditugun Baigorri, Irulegi eta baita Gipuzkoako kostako zenbait herritan, hor ikusten dugu badela mastia, eta pentsatu genuen aukera egoten altzela Baztanen ere olako gauza bat martxan jartzea. Eta hortik abiatu ginen, ez? Hasieran galdetu, ikusi, ikasi, eta azkenean pausua ematea. Azkenean esan duzu lehen nagotik etzo dela mastik inguru horretan, orduan jakintza mastigintzakoa galdetuz edo nola lortu duzu, Bai, guk, ikasketez, nekazal ikasketak egina genituen, baina, teoria gauza bada eta praktika bertze bat, ez? Orduan, hortik abiatuta, ikasketa teorikoietatik abiatuta, gero ginen, guk jo genuen Baigorrira, ez? Hor ondoan dugulako, eta, klimatikoki lurraren aldetik gauza pila batean antzekoa delako Baztanekin, eta gero hango jendeak ere eskuzabal hartu gintuelako, ez? Galdetu eta beti laguntzeko pres, eta lurrarekiko duten atxikimendu hoi, eta guri pila gustatzen zaitugu handuten eredua. Ez, adibidez, Nafarroan igual zailagoa dena aurkitzea, ez? Nafarroan mastigintza bertze, kantauri mediterraneoar kantauri xurialdean, mediterraneoar xurialdean dagoenez, bertze mastigintza mota bada. Eta guk, ez, Nafarroko kantauri xurialdean, ez dugu erreferentziarik. Orduan, han Baigorrin eta aurkitu genituen guk irudikatzen genuen mastigintza mota, eta guk irudikatzen genuen bizi proiektua edo martxan jartzeko aukera. Aipatu duzu, teoria eta praktika batzuetan bi gauza desberdin direla eta kopa batzuk jarri dizkidute, erabilera emango diogu agian. Bai, karo. Ikusi dugu, Ana, bi botila ekarri dituzu, biak ere desberdinak dira, produktu desberdinak egiten dituzu, biak txuriak dira, ala ematen du bintzaten mendik? Bai, biak txuriak dira, guk ardo txuria egiten dugu, eta bien arteko ezberdintasuna da, hause kiribil, deposito inoxidabletan egina dagoela, eta hau okoro egurrezko kupelean ondua dagoela. Orduan, hauek dira 2021ko uztakin egindako ardoak, eta hoxe dute bien arteko ezberdintasuna. Bueno, eta horre esan duzu, bata egurrezko kupelatan, eta desberdintasun handia dago
batetik bestea edo... Bai, azkenean egurrezko kupelak ematen dio bertze gorputz bat ardoari, inoxidablean arinagoa da, ardo arinagoa da. Gero, biak dira ardo lehorrak, orduan alde hortai, baina gorputzean bai dute ezberdintasuna. Bai. Hau behintzat, edan erreixa dago, badolako fruta zapore handi xamarra gainera, ez dakit, matxarena bakarri duen. Matxaren agu gainera, da mastia ekologikoan lantzen dugu eta bodegan ere horri segida ematen diogu. Orduan ardo naturala egiten dugu, ez? Saiatzen gara, alik eta interbentzio txikiena egiten bodegan, eta orduan, guk mastietatik ekartzen dugun matxori prentsatu eta zuku hoi fermentatzen hasten da bere lebadura propioekin, ez diogu lebadurarik gehitzen. Eta sulfitori gabeko ardoa da, ardo naturala. Saiatzen gara mastian, guk ardoa mastian egiten, eta orduan mastia ekologikoan egitea eta bodegako lana ere horren segida izatea. Azalde guzu ere bai, botilan nola sartzea dezuen, eta botilatik merkaturatzea nola joan edo nola esko salmenta daukezuen? Bai, guk matx biltzea egiten dugu iraila bukaeran urriaren hasierako 15 egun horietan, eta matxa bildu berehala bodegara eraman, hor prentsatu eta depositotan uzten dugu fermentazio hartzidura egiten. Gero negua ere hortxe uzten dugu ardoa pausan eta bigarren fermentazioa malolaktikoa egiten, eta gero botilaratzen dugu, adibidez 2022ko uzta inoxidablean egiten dugun uzta, maiatzan edo botilaratuko dugu hilabete batzuk egoten da kupelategian. Eta egurrezko kupelekoa oraindik luzeago, hau adibidez 10 hilabetez egon zen. Eta gero guk behin botilaratzen dugunean, salmenta, parte handi bat salmenta zuzenaren bidez saltzen dugu, gero baztan bidasoako jatetxe dendetan eta Iruñerrian, eta gero bagaude bi bardoak kooperatiban, Euskal Herriko mastizain ardogile ekologikoak biltzen dituen kooperatiban, eta hoiekin ailegatzen gara Donostia aldera eta Lapurdiko kostara. Uste izateko da, ekoizle zareten einean urtean zehar ez dela lana erabat banandua izango, eta izango direla urtean zehar lan desberdinak, eta denbora aldetik ere batzuetan gehiago eskatuko dela. Bi kide omen zarete, biak ibiltzen zarete lanean, baduzue bestelako laguntzari jasotzen duzuen? Gu biok aitzen gara, Iñaki eta biok aritzen gara hontan, ni nago, autonomo gisa hortan buru belarri, eta Iñakik bertze lan badu, momentuz honek ez duelako ematen biok hemendik bizitzeko. Hoi da gure helburua edo gure utopia ez dakit, baina hortara goaz, ez? Baina momentuz ez gara hortara iritsi. Eta orduan gu ibiltzen gara urteko lan gehienak egiten, baino laguntza izaten dugu, familia eta lagun eta inguruko jendearen laguntza izaten dugu, hor batez ere matxbiltzegun horietan, eta gero otsailean ere kimaketa garaian izaten da gurekin langile bat. 4 esplotazio txikiren artean hartu genuen langile bat, eta berak urte osoko lanaldia du, baina gurean hilabete bakarra egoten da. Ondo, Ana, eskerrik asko, informazio guztiatik. Pixkat, zozketa bat diteu, hilabeteroko saskia, zozketatuz, eta zuen produktora saskin sartzea gustatuko zitegun, eta hortako galdera bat pentsatzeko eskatuko genizun, eta zeinek asmatzen galdera zozketan parte hartzeko. Hauxe da galdera. Nola du izena Euskal Herriko mastizain ardogile, zenbait mastizain ardogile ekologiko biltzen dituen banaketa kooperatibak? Aipatuko dugu, elkarrezketan zehar esan duzula, ez da? Bai. Norbaitek atzera entzun nahi balin badu ere, eta esango dugu, gure zozketan jada argiako produktu ez gain, aurreko saioko badarlepeko erleen eztia dugula, gaur sartuta, gaur bi gauza sartuko ditugula, baita arkatza garagardoa ere, eta baztango xurie arloa, eta esandakoa, argiako zenbakira bidali beharko duzue audio bidez edo idatziz, Anaren galderaren erantzuna, honako da zenbakia, 688 869 bederatzi 452. Eta bazpare, errepikatuz, 688 869 bederatzi 452. Horrela utziko dugu. Aipatuko dugu, beti bezala, ikusgai dagoela saio hau argia.eu atarian, baita bizi baratzea atarian ere, eta gainerako bideo podcast plataformetan, ikusgai izango duzuela.
Eta besterik gabe, horrelaxe utziko du ongi izan, eta horren arte. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa.